Iepa! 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 Aizu, oso mediku onak gara, Eta ze ondo geratzen zaizkigun amantalak. Bai, irriga da. Bueno, nor joango da fruta bila? Ni ez. Ez da justua! Osabak herrieta egingo dit fruta osteagatik. Arri horri egingo dugu. Joe, ados. Arri horri ar! Irabazi egin dut! Ala, potx, joan fruta bila. Ez zu balio despistatuta nengoen, Agur! Ni materiala ateratzen hasiko naiz. Eta orain labana. Hemen nago! Jesús! Egin aldizu herri eta osabak. Ez ba, aspaldi erositakoak direla esan dit, hori bai, ondo begiratzeko iraungitzenatan. Ba, hori gutxi gora horakoa izaten. Ha, baz gaitezen! Xabi Soundek vitamina pila bat behar ditu ondo osatzeko. Eta horretarako fruta plater polit bat egingo diogu denboraldiko osagaiak erabiliz. Beno, edo osabak oskailuan duenarekin. Ai, potx, ideia bat izan dut. Ez egingo dugu. Ai, arrentxo bat. Wow! Fruta plater polit bat egiteko irudimen handia behar da. Pieza desberdinak moztu eta irudiak sortzen joan. Oso divertigarria da. Ze polita itxasota guzti. Eta zarra ingo dugu. Lehoi bat. Wow! Honekin. Bai. Zenbat hile duen gure lehoi honek? Bai, pila begira. Ai, lehotxo! Wow! Wow! Ba, listo? Potx, politek dira, baina ez dakit zer ematen duen lehoi honek. Ba, ez dakit, jarriko dizkiogu sotz batzuk. Ados, bai. Ui, begira! Ama hori berria da, Probatuko dugu! Ai, lo Xabi handi oso marrazki politak egin dizkiogu. Bueno, politak. Ez alduzu ikusi nahi nola funtzionatzen duen. Ba, bai. Ai, hortxe! Ai! Orain bota fruta. Bota! Fruta. Bota fruta, begira, honekin hasiko gara. Bota fruta, Bai. Bueno, listo. Ai, Aizu, ze, zenba fruta sartu dugun hor barruan, ez da? iru, bi, bat, iepa, naztera! Wow! Potxe potentzia! Zero! Wow, ze polita geratu den. Ireke ingo dugu. Primeran, potx, poliki oso ondo! Listo! Wow! Ai, ate magikoa lotx joan egin behar dugu. Bai, Guazen! guazen! Jop! Iepa! Super! Iepa!